Hemen atzekalden dauden aurpegi ikusita, batu iten naiz, nire pozik nago gaur. Esan beharra dago, udal honek baduela bere legealdi hontarako egitasmo bat nahiko importantea dena, eta hain zuzen da kultur eragileekin eta kultur taldeei ahalik eta azpiegitura egokiena eskaintzea beraien sormeneko lanak aurre atera ditzaten. Uztailen hasitako obrak ia amaituzat manda daude eta ia sartzea besterik ez zaizue geratzen. 40.000 eurotako diru bat inbertitu da guzti honetan eta udalak lan planerako hartutako langileen eskutik egin dira. Pixkat kokatzeko jendeari ezteko ez dela izan atzotik gaurako histori bat. Dela 15 bat urte sortu zen Ordiziko trobadore alaiak, baina orain dela urte askotatik Ordiziko musikarin eskari bat zen. Orain dela 15 urte asoziazio bezala bildu ginen eta orduan ekin genuen burruka honi, ez? 15 urte esraiz esaten da, baina pasa die eta azkenen lortu dugu. Esan barra musikari guztin izenez oso pozik garela, eskerrak eman bihotz-bihotzez udalari, gauzatu direlako lokala, baina baita indan eragatik, ez? Lehenengo hasieratik gure gana etorri ziren, zer nahi dugu, azkenen guk dakigu nolako izan behar dien lokala, gu gea musikoko, Eta, ze baldintza bete behar zituzten, eta, azkenen elkarlanen, lortu dugu. Eta baita gora hazi, aste bukara honetan, urrin 17, 18 eta 19 ordiziarrok izango dugula, eta, animatu.